Kaixo, gaurko entrenamendua etxeko eskaileratan egingo dugu. Nola izango da gaurko errenkoa? Esplikatuko dizuet. Oroitu, mugitu etxean, eh? Bueno, egingo duguna izango da. Bi eskailera batera igo, squash bat, bat jaitsi. Bi igo, squash, bat jaitsi. Horrelako bi edo hiru buelta egingo ditugu, bai? Venga, goazen! Bueno, eta orain zuen txanda, animo!